klubaren kontrako resistentzia beti egon da. Bai moral aldetik, Ze, bueno, esaten zen hori antro de perdizien, no? bat zegoen Durango nahiko konservadori izan da gauza askotan, orduan, hain gazte eta beste inun ematen zen neska mutien arteko harreman hori, eta hori errastia, eta ez da gizar, dantzak, eta bestia, ba, eta inunien, eta ben, hori alde batetik. Eta beste alde batetik, ba, azken urte hauetan ere, ba, bueno, politika eta talde politikoek ere pixka bat hurbiltze eta, ez? Hori ere ematen zan toki guztietan bezala, toki guztietan. Beste esparrurik ez dagoen, ez? Orduan, hor ere gazteak nun dauz, ba, ez? Eta hori ere suposatzen dut ba, talde batzutan, eta Elixen adibidez, ba, zara zanik ez. Eta hori dalatan ni suposatzen dut, ez dut, baina, izte erabaki zuten.